Bueno, kaixo danoi, lehenengo eta behin, barkamen esko nahi dizuet, aurreko urtean bideoekin eta montatzien asunto hau alde batea kolpetik utzi izenagatik. Domusa 40.000 parte hartu nun eta bukatzek euki ez nuenez kolpe handia izan zen niretzat, kanpoko laguntza beharra eukin nun. Eta naiz eta bideo bat prestatzie bukauta neuken, publikatzie bakarrik falta zitzaiten, eta sare sozialetatik denbora bateako aldendu edo apartago ginitzen. Egite da bideo egitiela gainula, tarteka eta noizien behin hilotzen nun histori txikin bat Instagramea, kirola egite utzi nun, ikeragarri kostau zitzaiten zapatila batzoi begi honakin behitzia, eta hilabetiek egon nintzen batek kirolikin gabe. Baina, abuztu bukaeran trail balletena egiteko izena emandan egon, urte hasieran eman nun, eta, behin izena emandan egon ezkeo, iti erabaki nun, eta hortako berriz hasi nintzen zapatila jazten. Egite da, karrera batzutan parte hartu dutela, adibidez, Santo Domingoko milan, trail baile detena, Leire trailen, San Silvestre, dana berriz, domusa 40.000 behira, ezta? Lasterketaz aparte, denbora hortan, parodio ninduen baita ere, askoitiko korto lehiaketako, asko gustatu zitzaiten, eta parrepile egin nun. Asko lagundu zin baita ere, ni nola irudikau ninduen ikustiek aurrera segitzeko. Entrenamentuek iten hasita gaude ja, dagonekoz, eta, berriz hasi ginen nien, erabaki hartu nun, aurreko urtien inun dokumentazio lan hori aparte guztie. Azkeneko astetan ordia, komentau diezue, ia bideoek grabatzen hasi beharra nahi zen, zeatik ez nahi zen hasi. Aurreko urtien guzti ikuste zituztela nire bideoek, bat baino gehiago motibau nitula zerbait egiten hastea. Eta, ez da denbora asko gelditzen domusako, baino zerbait egiten hastie pentsaudet. Egite da ez dela izango lehengo maiztasunekin, egunero ez dut bideo bat joko, enei saia hori ingo. Baina saiauko nahizela, asteko laburpentxo bat iten, eta lasterketan bat baldin badauket, haren inguruko bideotxo bat prestatzen. Bueltan geha, bideoen asuntuen lasai hartukoet, eta lanak guzteiten nenien, saiauko naiz bideo bat, bi edo aldanak iten, baina, eguneroko maiztasun hortatik aparte behintzet. Beraz, ongi etorri berriz, eta zapatila jantzita ikusiko gea. Eurre!